una distancia de 3 asaltos de 3 minutos. Y en el límite de los 86 kilogramos, como referee de la contienda, sigue con nosotros, colegiado profesional, señor Kelly. En el rincón azul llega desde Valencia, nada más y nada menos que el campeón de España profesional de los pesos pesados en 2023, FAKM. Llega con 17 combates, 11 victorias, 6 derrotas y marcando en la báscula 86 kilogramos 200. La presentación es para Mihai Flori. Campeón de España de los pesos pesados, Mihai Flori. Botella hau, Errumanian jaio zen, baina 12 urte zituenetik Valentzian bizi da. 27 urte ditu, metro bat eta 88 metro, 6 kilo eta 200 gramo. Llega desde Durango, llega con 7 combates, 5 victorias, 2 de ellas por cada 2 derrotas. Campeón del cinturón con ring, campeón de España WKL, con 86 kilogramos 200. Damas y caballeros, la presentación es para Aitor acompañado en su esquina por Laureano Lara y por Dani Núñez. 7 combates, 5 victorias, 2 de ellas por KO y 2 derrotas. Damas y caballeros, el campeón del cinturón con ring, el campeón de España WKL, desde Durango, Aitor Romero. Metro bat eta 91 zentimetroko mutila. 6 kilo 200 gramo, 22 urte. Orain 8 urte inguru hasi zen entrenatzen eta 3 urte daramatza lehiatzen. Bat profesionalean pare bat urte, amateur mailan 15 neurketa, eta profesionaletan hauxe 8. Durangoko mutilarentzat. Lehenago rugbyan aritzen zen Aitor Romero. Aitor Romero eta Mihai Flori. 3 minutuko 3 asalto. Bueno, asteragoaz.
Ekin diote lanari. Primer asalto. Ui, Belauna ondo erabili du Durangarrak. egin beharko, ze altura horrekin, metro 81. Beste ere ez da txikia, Ez, metro 86, ez? Bai, hola, bat. Berriz ere Belauna, Belauna oso ondo. oso ongi, bai. Buruaren atzekaldetik eseltzeko esan dio epaileak. Bai. Hori debekatuta baitago. Bai. Honetan. Saiatuko da sartzen Belauna berriro, ikustu? Bai. Eske hori da bere... Boseoko kolpeak sartu dizkio. Eske besteaz, Florin sartzen ari da presio handia. Eta horren aurka, Belauna kontran. Eta gero boxeo baita. Beste belaun bat. Claro. Hankarra batu du, bai. Hanka batak eta besteak. Boseoko kobilkadak eta gero Belauna. Florinek. Beste bat. Aitorren partetik. Orain arte ikusi ditugun bateko norgehiagoketan Belauna hau baino asko gutxiago erabili dute. Bai, da estilo kontua, hori... Oso ondo. Bai, esker eskubi, bai. Ukabilkada bikainak Aitor Romero. Belauna berriz ere, Florinen partetik. Wow, kontraderra. Oreka galdu du, kolpea baino. Bai, kolpearen eraginez baino gehiago. Bai. Hor, ukabilkada sendoa sartu dio Romero. Lehenengoa amaitzear. Beste belaun bat eta gero seria on bat. Boseoko kolpeak. Bai. Oso ondo. Eta kalte egin dio azkeneko kolpe. Zuzen horrek. Asaltoa garbi samar Aitorrentzat, ezta? Bai. Nire iritzian behitzat, bai. Hirutan Hor, ikusi duzue, zein ondo erabili duen Belauna, Aitor Romero. Bosinarekin konparatuta, Kirolonek daukan ezaugarrietako bat hori da, Belauna erabili daitekela, Bosinian ez. Segundos fuera. Ritmoa mantenduz gero, nik uste irabezi dezakela niko erraz. Eko ongi, bai, Aitorrek, aberre fisikoa. Segundo asalto. Bigarrena. Bueno, piso hauetan badakizu kolpe batek alda dezake dena. Bai. Azkenengo 10 segundo horietan sekulako elkartruke egon da, Bai, eta jetxi ditu eskuak nahiko. Bai, Aitorrek ez da, modu arrisku. Bai, horregatik esaten. Ukabilkadarik onenak bera sartu ditu. Bai. Bat bikoa ondo eta gero ostiko erabili du Florinek modu egokian, eskerkada zuzen sartu dio. Ostikoarekin aurpegira Aitorrek. Eta Belauna da niretzat arrisku gehien daukan teknika. Ostikoa berriro ondo. Bai, frontalona, beste bat.
erantzuna Florinek, belauna berriro, bai. eta hankarekin aurpegira, eta gero ukabilekin Florinek. Kontuz, konbate polita sortatzen ari da. Bai. Erabiltzen ari da beste teknika bat, bestek ez dutela erabili, dala calf kick da ostikada bat hemen, hankezurretan, eta mina ikaragarria egiten du, eta gero, ez dakit, zenbat hartu ez gero, ezin duzu, ez da mugitu ere egin. Ikaragarri ona. Oso ondo, boxeoko kolpeak sartu dizkio, eta gero belauna kanpotik. Belauna oso ondo. Bai. Horreka galdu du. Erratzarena egin dio. Bai, erratzarena edo aizkolariarena. Edo segarena. Segalariarena. Bai, hori da. Hala ere, Florinek sekulako merito da. Bai, hartzaile ikaragarria da. Ikusi eta zudurretatik odoletan dagoena Durango. Bai. Eskinkada ona. Oso ona. Berriz ere. Herrialdearetik aurpegia ondoren. Orain boxeatzen ari dira biak, tarteka hankak erabiliz. Beste belaun bat. Zorionez, ondo babestuta dago. Bai, eta iresten ditu problemari gabe. Ez dakit, zer daukan buruan. Ez du lortu impactatzea, ze horrelako batean aurpeian harrapatuko du eta euskalo, Bai, edo irekiko dio igual zauriren bat. 7 segundo eta... Nekatuta biak Aitor bereziki, Bai. Hori da daukan arazoa. Bigarren ekinaldiko 3 minutuak ere. Aitor nagusi orain honetan ere? Bai. Izan du 30 segundo oso onak, Rumeniarrak, baina asalto osoan zehar puntuatu du askoz gehiago. Bai eskuekin, bai hankekin, belaunekin. Hankarekin keinu egiteko eta ondoren kolpea sartzeko eskuekin eskatzen ari zaio Aitorri. Eta kontuz ibiltzeko asko geizten ari dela guardia. Alegia bere burua babesteko. Hiru minutu bakarrik gelditzen zaizkie. Aitor Romero eta Mihai Florinek. Rumania Riatorria duen mutila, baina Valentzian bizi da txikitatik. Eta berak jakin behar du galtzen ari dela konbatea, eta egin behar du aleginak irabazteko. Eta falta zaizkio 3 minutu eskaz. Behintzat lanak zaitzeko epailu, ezta? Azkenengo asalto hor bat. Zu ez zaitu engainatuko, baina epaileak akaso. Florinek 11 garaipen ditu, profesional mailan, eta galdutako 6. Mazazpi osota. Eskuin ederra. Beste bat. Oso ona. Hartzaile ona omen da. Demostratu du, behintzat. Kalzkiko. Belauna berriro ere bikain erabili du Aitor Romero. Salto erdia. Eta, bueno, ikusiko dugu orain. Heldu. Oso ona, frontal hori. Gorputzera ondo. Bai.
eskerkada zuzena, ukabilez. Orain kontu zibili behar da, Aitor nekatzen danean. Oso ona. Egin dugu goreize bat hor, Melonekin. Era bat nekatuta dago itxura baten Aitor Romero, Bai. Oso nekatuta. Aurreko asaltoan berdina gertatu zaio, oso fuerte hasi da. Eta hasi da jaisten eskuak eta... Bai, kontu zibili Eta hor... Bueno, 50 segundo. Iritsi zaizkio. Hor kontu zibili behar da. Bai. Belaunarekin harrapatu du. Bera ere saiatu da. Ez du koste garbirik lortu. Dago eteta, Auskua bete egin zaio Durangarrari. Bai. 25 segundo. Berriro belauna, baina ez da bere lekura heldu. Irentxi behar izan du oso ona. Urrengo belaunka da, hori hobea izan da. Hortzak ez dutu egin. Bai. Oso ongi. Gelditzen zaion apurra atera du azken segundoetan Durangarrak eta nik uste nahikoa izango dela asalto hau ere irabazteko. Berdin. Orain honetan ez du pronostikorik egingo. Izindu egingo. Ba espada ere. Bai. Eta aitortu behar da, naiz eta nekatuta egon, naiz eta azkenengo asalto izan, zelako gogoa aurrera egiteko erakutsi duen Aitorrek, kolpeak hartu, kolpeak eman, ostikadak, ukabilkadak, eta momentu batean bez ez du hartu aurkaria, ez du zikindu borroka, hortxe merezitako garaipena espero. Bai. Hor demostratzen da balio duela kirol honetarako. Horrengo baterako prestakuntza hobeago batekin etorri eta arriskori gabe. Bueno, arerioaren arabera, noski. Hala ere, hauek ja daukaten pisuarekin, ohikoa izaten da azkeneko asaltoetan beteago egotea, mugitu behar da gorputz hori. Ez da gauza bera 60 kilo edo 80 edo. Eta golpeak ere dira berdina. 6 kilotik gorakoak izan dira mutil hauek. Askotan pisu astunetan gertatzen da, zelan da posible 2 edo 3 asalto eta gero ja beteak egotea, ez? Baina mugidu behar dira 80 kilo edo 85, ez? Antoni Josua eta olako boxolariek borrokatzen dutenean. Eta hainbeste giharrekin ere. 115 kilo giharrez mugitzea. Eta azkar mugitzea gainera. Antoni Josua aipatu duzuenez. Bai. Diru errezagorik. Bai. Lortuko duen bere ibilbidea. Karreratzea. Horrein arte ere zuen lortuko, eta hemendik aurrera ere. Ere ez, bai. YouTuberra garaitu du, 37 urte dituela, eta hoize pozik. Eunda ez dakiz zenbat milioi, ez dakiz milioi. Bai. Ikaragarria. Opari ederra. Gaur egun gauzak horrela daude. Bai, onartu behar dira. Nire ustez, zoritxarrez, kirol ikuspegitik zoritxarrez. Bai. Baina, mundu horrela dago, gaur egun youtuberrak eta horrelakoak jendearengan eragin handia daukate, eta, Orain promotora behiratzen dute zenbat jarraitzaile dauzkazu. Hori da, niretzat, nire... Obsesioa. Beldurgarria da. Beldurgarria, osea, ez duzu begiratzen zerrek horrean daukan horren aurka egin dituan, ez? Osea, zenbat jarraitzaile dituzun. Osea, eske, vamos, negozioa, vamos, puro duro. Bai, eta ekialde hurbilera horrelako borroka asko eramaten ari dira, Mike Tysonena, eta ez diru asko dago, eta... Jazta. Eta ez dago besterik, dirua eta... Ea zer dioten epaile. Aber asmatzen dugu.
Vencedor a los puntos por decisión unánime, Rincón Rojo, Aitor azkenean. Romero. Esta ez ustekorik izan. Aitor Romero, nagusi. Eta berarekin itzengo dugu laster. Aitor inguratuko zaigu Aitor Romero eta ea zer kontatzen digun Durangoko mutila. Hemen daukagu garailea. Aitor, zorionak. Muchas gracias por esta oportunidad y por pelear a lo de los míos. Bueno, ha sido un combate que a nuestro juicio has dominado de principio a fin. Sí, ha sido duro, no pensaba que iba a ser tan duro el rival, pero bueno, hemos trabajado duro con mi compañero Serra y he dado todo, no puedo más. Has terminado bastante justo. Sí, de cardio, lo que he dicho, he dado todo, no tenía más dentro. ¿Has visto peligrar la victoria en algún momento? No, yo confiaba en mí y iba a luchar hasta el final. ¿Conocías al rival? Sí, sabía que tenía unas cuantas peleas y sabía que era duro, pero no tan duro. Has utilizado bastante la rodilla y también los golpes de boxeo. Sí, la última pelea, la rodilla me fue estupenda y esta vez la he puesto otra vez en manos a la obra y parece que ha funcionado, así que muy bien. ¿Tienes algún plan inmediato? No, de momento disfrutar con mi familia las vacaciones y ya se verá para el año que viene. Vale, pues muchísimas gracias y a disfrutar. Muchas gracias por la oportunidad. Bueno.